Kaixo lagunak, udaberriko Irumendi telebista bat zuengana. Kaixo Beki, asteko presta zaude? Kaixo Iraia, bai noski ni prest. Gure aurtengo azken iratsaio kolorez bete dugu eta bigarren mailako bestak prest zaudete? Hori bai talde aparta, bai horixe. Artistan gara eta ilusio askorekin prestatu dugu saio hau. Gustuko izatea espero dugu. Astera goaz! Aizu Iraia, eta badakizu nor izan zen aurtengo iratsaioa irabazlea? Irabazlea 5. mailako Amal da. Super zorionak, Amal! Biki, eta badakizu maiatzean zenbat urte betetzen ditugu mendialdean? Lehenengo zikloko ekirena maiatzean 7 da, eta nahiarena maiatzean 4 da. Bigarren zikloko Iker maiatzean 4 izan da. Idir eta Norarena maiatzean 25 dira, eta Leirerena irakaslearena maiatzean 30 da. Eta 3. zikloko Lierrenak maiatzak 30 da ere. Iraia, baina zer da hori? Aiene, ni bandoa hemendik. Aiene, estralutarrak! Aitak oianetik egurra ekarri. Baina zu, antzinatik, gure etxeotan etxeko zua. Amak zaindu zuen, arreta amotsu. Kaixo naia Izarra, nondik zatoz? Hau, eguzki sistematik nator eta zua nuarme gastronauta nondik zatoz? Ni lurretik nator, nire espazioantziarekin Martetik pasa naiz eta orain Nepturantz noa, baina galdu egin naiz. Nik lagundu zaitut, dakizu eguzki sisteman zenbat planeta dauden? Bai, 8 planeta daude eta eguzkiaren inguruan biraka daude. Eguzkia ere izarra da, zu bezalakoa. Bai, eta eguzkitik bertuen dagoen planeta Merkurio da, eta planetarik txikiena da, Artizarra 2. da, eta gero Lurra dator, zu bizi zaren planeta. Bai horixe, Lurrak 24 ordu behar ditugu bakarrik bira osoa emateko, eta horrela eguna eta gaua egiten dira zenekien. Ez. Eta Lurraren ondoan Marte dago planeta gorria, ezta? Bai, eta hurrengoan planetarik handiena Jupiter da, eta badakizu Saturnok erestun bat duela. Bai, askotan ikusi dut, eta zu planetarik hotzenetara zoaz. Bai, Uranotik pasa eta aste batzuk oburu Neptunora helduko naiz. Animo eta txamarra potoloa jarri.
askerik asko eta ea berriz ikusten garen espazioan zehar. Adi aurrezkuntza, hona hemen zuentzako galdera. Zenbat planeta daude eguzki sisteman? Adi aurrezkuntza, hona hemen zuentzako galdera. Zenbat planeta daude eguzki sisteman? Adi lehenengo maila, hona hemen zuentzako galdera. Zein da eguzki sistemako planetarik txikiena eta beroena? Adi lehenengo maila, hona hemen zuentzako galdera. Zein da eguzki sistemako planetarik txikiena eta beroena? Jupiter edo Merkurio? Kaixo inaut, Kaixo naroa. aizu inaut, alzenekien Spidermanek bi laguntzaile dituela? Bai ez? Mutila Miles Morales deitzen da, eta neska Stacy deitzen da, eta oso sartak dira. Eta zuk? Alzenekien gatu guztiak ez direla berdinak? Batzuk ez dituzte ratulak jaten eta beste batzuk izakion lagunak dira. Nire herriko katuak oso punkiak dira eta bakarrik ibiltzen dira. Nire helburua utzi behar dizut, katu hauek ezagutzeko. Gogoratzen azara nola egin denen liburuaren eguna eskolan? Egia, eta zuzenekoa grabatu genuen. Begira, begira! Kaixo, Naroa eta Nampara, eta kanpezuko eskolan gaude. Gaur liburuaren eguna da, eta azoka bat prestatu dugu. Iraia begira. Kaixo, Naroa eta Nampara. Adi hirugarren ziklo, hona hemen zuentzako galdera. Ze egunetan ospatzen da liburuaren eguna? Pentsatu. Adi hirugarren ziklo, hona hemen zuentzako galdera. Ze egunetan ospatzen da liburuaren eguna? Pentsatu. Bueno, eta liburuetako abenturetaz. Eta historiotaz, gogoratu! Dele topada, salarekin ezean edatzen denak gara. Eskuratu euskara. Atzal Ferrera,
Kaixo lagunak, udaberrian gaude eta eguraldi ona heldu da. Gaur kanpezu inguruan dauden leku interesgarri batzuk ezagutuko ditugu. Lehenengo bainu bat hartzeko lekuak ezagutuko ditugu. Kaixo Gael, bainu jantzia ekarri alduzu? Kaixo Eder, bai noski, bainatzeko penu nator. Kanpezu ondoan bainu bat hartzeko lekua egokia dago. Bai, eta zer leku da hori? Fresnedo deitzen da eta merendero bat da bertan, barbakoak egin aldira eta freskatu gaitezke. Orduan lagunekin bazkaltzeko, jolasteko edo bainu bat hartzeko lekua proposa da. Ez aztu krema. Aizu, Eder, eta ezagutzen alduzu Arenasako hondartza? Hondartza bat mendialdean? Bai, arraian maeztu dago. Bertan, menditik buelta bat eman daiteke. Udan lagunekin bainu bat hartzeko lekua proposa da. Eta beste leku batetaz gogoratu nahi, nola da urjauzi hori? Bai, egia, Ahuakeko urjauzia. Antoñelan dagoen urjauzia da. Mendira, ibilbide bat egitera joateko gogoa baldin badokazue, Ahuakera joan. Leku liluragarria da, baina gogoratu, ezin da bainatu. Ni nire kuadrillarekin bainatu izan naiz, baina natura zaintzen dugu. Bueno ba, hartu toalla eta guazen. Agur! Batera egingo da handi, ta eskuratu euskara. Ona bosteko ona, euskara babesteko, euskaraz jolasteko. Ona bosteko ona, euskaraz jolasteko. Aitak oianetik egurra ekarri. Kaixo lagunak, orain eskalatzeko lekuak esango dizkizuegu. Kaixo Izargi, katu oinak ekarri aldituzu? Kaixo Aritza, bai, begira. Baina zer da soinu hori? Kilkerrak dirudite. Begira niri leirek utzi didana. Eskalatzeko kilkerra da. Bueno, eta nola joango gara lehenengo? Baser iruditzen ataurira. Bagoaz. Ataurin haitz eta koba zulo asko daude. Horregatik leku aproposa da eskalatzeko. Eta gero badakizu nola joango garen? Pirolako komentura kanpezatik gorroso gertu da. Bide errazak daude. Gure eskalatzeko guretzako modukoa. Aizu, eta euria egiten badu
Non eskalatu dezakegu. Lasai, mendialdean osoituta gaude eguraldi txarrera eta horretarako ere prest gaude. Korrezen badago estaldita dagoen rokodromo bat. Goazen! Itxeko zura. Amak zaindu izuen. Arreta amotsu. Oier, ikusian duzu kanpezu eta angostina ere ikusi dut. Bai, zelako ikuskedi ederra dauden hemendik. Ui, zuzenean gaudela, Oier! Kaixo lagunak, orain menditik paseoan leku interesgarriak ezagutuko ditugu. Bai hori, segure lehenengo proposamena Santieso mendia da. 1300 metroko garaiera du. Eta Bernedotik Pago itzelak ikus ditzazkegu. Eta gainera lotan gedatzeko ermitatxo bat dago, animatu zaitezke. Aiba, beste leku magiko bat ezagutzen dut. Lo egiteko joarreko aterpea. Egia, Joan mendian Nafarro eta Araba artean dago Kolseko mendi zerra. Arabako 3. altuena da eta kanpezutik igo daitezke. Aizu Arez, zenbat hortz eta agin jauzi zaizkizu? Baina zer diozu, niri oraindik bat ere ez. Txantxa bat zen Arez, gure hurrengo proposamena agina deitzen den izango da. Ezagutzen? Bai, orduan Izkiko parke naturala ezagutu behar duzu. Korrez herrian dago eta bizikletan ibiltzeko ibilbide bikaina daude ere bai. Agina edo Soila mendiak oso errezak dira lagunekin joateko. Jantzi botak eta animatu zaitezke mendira. Adi bigarren ziklo, ona hemen zuentzako galdera. Zenbat metroko altuera dauka Santieso mendiak? Adi bigarren ziklo, ona hemen zuentzako galdera. Zenbat metroko altuera dauka Santieso mendiak?
Kaixo lagun, gaur barbakoa eta pintxopotea egiteko leku onak ezagutuko ditugu. Kaixo Isei. Kaixo, June. Donebikendi Aranatik oso hurbil dagoen leku bat erakutsi nahi dizuet, Santa Teodosia ermita. Ermita batean barbakoa egitea? Ermitaren inguruan sekulako belardia dago, eta barbakoa egiteko leku ere badaude. Nire aitaren behiak ere Santa Teodosian bizi dira, lasai. Zelako itxura ona daukan leku horrek. Nik ere ezagutzen dut barbakoa egiteko leku oso polit bat. Orbizoko Santa Lucia ermita ere barbakoa belardia dago. Maiekin eta barbakoa egiteko parrillekin. Zelako gozea ari zait sartzen. Denbora gutxi janari buruz hitz egiten ari gara. June, badakizu gure inguruan pintxopotea ere egiten dela? Pintxopotea zer da hori? Nire bi anaiek pintxopotera joaten dira, eta uste dut tabernan edaria eskatzen duzunean pintxo bat ematen dizutela doan. Jenderi pilo bat gustatzeko zaio kanpesun pintxopotea ostiraletan arratsaldetan da, eta jende asko egoten da tabernetan. Antoñan lehen pintxopotea ere bazegoen, baina koronavirusagatik orain ez da egiten. Nire herritik hurbil korrezen ostegunetan egiten da. Etorri guztiak kroketak jatera! Your time.